planet blah. Blah, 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 blah. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Klima eta natura krisiari buruzko Kinka podcasta duzu hau. Eta jarraian azken egunotako albisteak. Joan den otsaila munduan inoiz neurtu den beroena izan da. 9. hilabetez jarraian temperatura globalek garaiko marka guztiak hautsi dituzte. Otsaila 1,8 gradu beroagoa izan da industria aurreko temperaturen aldean. Alternatiba ekosozial justu baten aldeko mobilizazioak antolatu dituzte maiatzaren 11-arako. Euskal Herriko eskubide sozialen gutuna, emakumeen mundu martxan eta gune ekosozialista eragileek manifestazioak egingo dituzte Iruñean eta Bilbon. Temperatura igoerek Europako itsas ekosistema aldatu dutela ohartarazi du Azti zentroak. Urberoetako espezieak ugaritu egin dira, eta urrotzetakoak berriz murriztu egin dira. Kontserbazio neurriak ezar daitezela eskatu dute. 1.000 euroko isuna eskatu dute Ostiako 4 auzipetuetako bakoitzarentzat. 2022ko abenduan inmobiliaria baten Angeluko egoitzan lurra, ahotza eta ura botatzeagatik eta hainbat pegatina itsasteagatik. Energia sektorearen metano emisioek gora egin dute, baina laster hasiko dira murrizten Energiaren Nazioarteko Agentziaren arabera. Agentziak uste du emisioak 50% murriztuko direla 2030erako. Horiek goiburu nagusiak eta jarraian beste atal guztiak. Gaurkoan mintzagai gero eta edatuago bati buruz. Gaur Kinka podcastean, pobrezia energetikoaz, erresilientziaz, energia negozioez eta alternatibez. Kaixo, Oli, zer moduz? Ondo, eta zu zer moduz nagore? Ondo, baita ere. Ea, zer termino ekarri duzu gaur? Energia efizientzia. Energia efizientzia, ados. Eta zer da edo, nola definituko zenuke? Tira, energia efizientzia, erabilitako energia eta lortutako produktu edota zerbitzuen arteko harremana da, eta kudeaketan, teknologian eta bizi-ohituretan hartzen diren neurri eta inbertsioen bidez hobetu daiteke. Energiaren erabilera zentzuzkoago bat bultzatzen du orduan? Hori da, energia eraginkorrean erabiltzean datza. Noski. Eta energia eraginkorrean erabilita, kutsatu ere, kutxiago kutsatuko da, ez da nahore? Bai, energia gutxiago erabiliz gero, kutsadura ere murriztu egingo da. Noski, kutsadura murriztu eta horrekin batera pentsatzen dut, faktura ere txikiagotu egingo dela, ez da? Bai. Hori bai ona. Termino askorekin lotu daiteke energia, materiaren ahalmenarekin, diruarekin, negozioarekin, beharrarekin, duintasunarekin, horiekin guztiekin lotu daiteke, tartean baita pobreziarekin ere. Azken urteotan gero eta hedadura handiagoa hartu du pobrezia energetikoak.
Hain justu ere ikergai izan dute mugarik gabeko ingeniaritza taldean. Pobrezia energetikotik resilientzia energetikora txostena egin zuteniaz. Eta bertan, hainbat gako bildu zituzten pobrezia energetikoari eta gaur egungo energia ereduari buruz. Talde horretako kide da Arrate Zelaia. Taldearen ordezkari gisa hitz egin du. Eta lehenik hitzaren definizioa bera ekarri du kinkaren uinetara. Haiek eskaintzen dituzten tailerretan aipatzen diren terminoak baliatu ditu. Argi faltarekin, hotsarekin edo bidegabekeriarekin lotu ohi da kontzeptua. Baina tailerra bukatzen dugunean berriro egiten dugu galdera eta gauza apur bat aldatzen da, ez? Bidegabekeria mantendu egiten da, baina beste kontzeptu berri batzuk agertzen dira. Egiturazkoa adibidez, eta igual niri gehien gustatzen zaidana da aukera. Energetika azpitaldeak egin du txostena. Emakumeak dira guztiak. Eta energia burujabetza ikuspegi ekofeministatik jorratzeko helburuarekin ondu dute. Energia eskubide bat dela defendatu dute, eta horren bestez estatuek eskuragarri jarri behar dutela, arrazoizko prezio baten truke. Hala ere, nabarmendu dute prezioa zarago beste hainbat elementu ere hartu behar direla kontuan. Tartean eraginkortasuna, jasangarritasuna eta lurraldeari, generoari eta arrazari loturiko faktoreak. Energiaren eskubideak suposatuko luke estatuak energiarekiko sarbidea bermatu behar duela. Ez berdintasuna eta diskriminazio eza oinarri hartuta. Hornidura nahikoa, erregularra, fidagarria, eraginkorra, segurua eta jasangarria izanik. Horregaitik justizia soziala aplikatzean prezioan arreta jartzeaz gain, beste dimentsio guzti hauek ere izan beharko genituzke kontuan, adibidez, lurralde arteko ezberdintasunak ekiditzeko. Baldin eta oinarrizko behar izanei kilobatio ordu kopuru orokortu eta zehatz bat esartzen badiegu, kontestua kontuan hartu gabe, gertatu liteke hornidura jasangarria ez izatea, adibidez. Edo, azpiegitura zaharkituek zerbitzu ez seguru eta ez jarraia ematea. Eta hori ez da kontsumitzaileen diruarekin konpontzen bakarrik, ez? Eta naiz eta ezinbestekoa ikusten dugun, klase ikuspuntua txertatuta egotea energiaren hornidura ziurtatzean, ez? Generoaren arabera ere ezberdin bizi da fenomenoa. Ze azkenean etxean zenbat ordu pasatzen dugunaren arabera ezberdin eragiten digu. Hortaz, ikuspuntu feminista ere ezinbestekoa dela uste dugu. Laburbilduz, energia zerbitzuak testu inguru energetikoaren, klimaren eta urtaroaren mende daude, baina energiarako sarbidea konplexuagoa da elkarrera egiten dioten dimentsio ezberdinetan oinarritzen delako. Hori ordean ez da gaur egungo argazkia. Pobrezia energetikoarena egiturazko arazo bat baita gaur-gaurkoz. Eta horren aurrean oinarrizko bi gako dira ikuspegi sistemiko bat izatearena eta resilientzia energetikoarena. Azkenean egiturazko fenomenoa izanik, lurraldeen arteko banaketa asimetrikoek ere garrantzia dute. Eta ikuspegi sistemikoa ezinbestekoa ikusten dugu erantzun eraginkor bat eman nahi izango balitz. Hortaz, arrazoizko prezioan eskuratzeko aukeraz gain, bestelako alderdi batzuk ere landu beharko direla uste dugu arazoa osotasunean jorratu alizateko. Egin dugun analizietariko bat, energia sektorearen fase ezberdinetan ematen diren dinamikek, zelan zaurgarritzen eta prekarizatzen gaituzten izan da. Energetikoki erresiliente izateko garatu beharko ditugun gaitasunak identifikatzeko. Hor ikusten dugulako gakoa. Azkenean uste dugu izaera sistemikoa dela eta burujabetza energetikoa emantzipazioarekin eta autonomiaren eraikuntzarekin estuki lotuta dagoela. Eta gizartea haren ongizatearen eragile aktibo ulertzen dugunez ere, erresilientzia energetikoak gaitasunen garapenera garamatza. Eta hor dago gakoa. Baina zer biltzen du zehazki erresilientzia energetikoak? Talde batek, testu inguru zehatz batean duen erresilientzia, areagotzen duten gaitasuna garatzeko espazio hori, faktore instituzionalek, sozioekonomikoek, azpiegiturazkoek, demografikoek, fisiko-geografikoek, ingurumenezkoak ez, eta teknologikoek eragiten dute. Horrek suposatzen du, egin daitezken ekintzak mugagabeak direla ia, eskala ezberdinetan eragin dezakegulako. Ikuspuntu honek, energia zerbitzuekin eta gaitasunekin lotutako neurriak eta esku hartzeak egiteko aukera ematen dizkigu. Adibidez, erregaietarako eta energiarako sarbidea hobetzearekin. Azpiegiturak, eraikinak, etxe tresna elektrikoen eraginkortasuna hobetzearekin zerikusia duten esku hartzeak egin daitezke,
baina banakakoen beharrizanak asetzearekin lotutako esku hartzeak ere, energia zerbitzuen hornidura alternatiboa, etxekoa ez dena planteatuz. Eta ere formakuntzarekin edo itxaropenak, ohiturak eta jardunbideak eratu edo eraldatzearekin lotutako esku hartzeak planteatu ahal ditugu eskema honekin. Bizitza prekariorik sortuko ez duen energia eredu baten alde egin du zelaiak. Eta aldarrikatu ez litzatekeela negoziorik egin behar energia bezalako oinarrizko ondasun batekin. Horregatik esan du eredua birpentsatu egin behar dela. Oinarrizko ondasunekin ez litzatekeela negoziorik egin behar uste dugu. Eta ondasun hitza erabiltzen dugu gure artean baliabide ordez, gure bizitzei eusten dietelako, ez bai energia eta bai urak. Biak ertxiki lotuta daude eta euren gestioaren gaineko boterea gure gain hartu behar dugula uste dugu. Zentzu honetan, arlo publiko eta komunitario arteko kombinazio bat ikusten dugu. Estatuek ondasun horien kudeaketan irabazirik ez egotea bermatu beharko lukete eta erabiltzaileek zerbitzu egokia izatea ere. Energia birpentsatu behar dela uste dugu. Beroa eta elektrizitateaz haratago pentsatu dezakegula azpimarratuz. Kontsumoak murrizteko beharrizanen antolaketa kolektiboa sustatu dezakegu eta produkzio ereduak birpentsatu. Jabegoa bera ere birpentsatu dezakegu. Zehaztu du erronkarik handiena industrian eta garraioan dagoela. Eta azpimarratu horretarako teknologia baino gehiago behar dela. Erronka handienak industrian eta garraioan daude. Fokua etxe bizitzetatik aldatzea funtsezkoa da, naiz eta energiarekiko zaurgarritasuna dimentsio horretan soilik eragiten digula antzematen dugun. Izan ere, industria eraldatzen bada, enpleguak ere eraldatuko dira. Ez da soilik deskarbonizazioa, guk teknologia aldaketa batetik haratago doala ikusten dugu transizioa. Eta horrek, gure bizitzako dimentsio asko dakartza, lehen begiratuan dirudiena baino haratago. Hala ere, industrian hastapenetan gaude, deskarbonizazioari dagokionez, adibidez altzairu eta zementu industria superkutsakorra dira, eta oso funtsezkoa gure azpiegiturentzat. Garraioaren kasuan ere, deskarbonizazioan soilik oinarritutako plangintza horren ondorioz, ez da zalantzan jartzen ibilgailu pribatu elektrikoen edapen masiboaren arazoa, baliabideen hornidura ahalmenari eta hondakinen tratamenduari dagokionez. Eta gainera ez da guztiontzako alternatiba irisgarria izango eta ez dugu uste alternatiba kolektiboak indartzen ari direnik. Azkenik energia berriztagarriak ekarri ditu hizpidera. Onartu du etorkizuna direla, baina aitortu du badituztela alde kritikoak ere. Uste dugu argia direla berriztagarriek dakartzaten onurak erregai fosietan oinarritutako sorkuntza sistemei dagokionez. Hala ere, funtsezkoa da, teknologia horien diseinuarekin kritikoa den pentsamendu bat izatea. Energia sortzeko prozesutik haratago begiratuz eta adibidez, teknologia berriztagarrien edapenerako beharrezkoak diren baliabideak aztertzea edo hondakinak bere bizitza erabilgarria amaitutakoan nola tratatuko diren aztertzea, besteak beste. Egungo eredua ezin da berriztagarriekin sostengatu eta beraz, teknologia aldaketa bat planteatzea bakarrik ez dugu ikusten nahikoa. Eraldaketa integral hori berriro aipatuko genuke. Badaukagu, erregai fosil edatorritako egungo eredu intentsiboa litzatekeena, kontsumo zentro handiekin eta potentzia handiko sorkuntza zentral intentsibo handiekin, ez? Beste aukera bat edo eredua izango litzateke eredu banatua. Honek suposatzen du kontsumo punto asko eta potentzia txikiagoak dituzten sorkuntza zentroak. Azkenean, eredu bakotxak modu batera edo bestera egituratzen du lurraldea eta azpiegitura jakin batzuk indartu behar ditu. Eredu intentsiboak, igual oligopolioak defendatzen duen eta sustatzen ari dena gaur egun, sorkuntza azpiegitura handiak eta garraio sareak behar ditu. Eredu banatuak ordea, banaketa sareak indartu beharko lituzke. Goienerreko kideek ere bertatik bertara bizi dituzte kezka hauek. Oraintxe hain zuzen, pobrezia energetikoari buruzko hainbat proiektu garatzen dabiltza. Horien berri eman digu Josuna Beda kooperatibako kideak.
kooperatiban egia zen 2016 urte inguruan hasi ginen gaia holantzen, pobrezia energetikoa, Goiener soziala izeneko ekimenaren bidez. Ikusi baitzen, geroz eta pertsona gehiago arazoak zituztela, euren argindar fakturak ordaintzeko eta etxea bizitzeko temperatura egokietan mantentzeko. Eta hori dela eta voluntarioz osaturiko lantalde bat sortu zen hasiera baten, eta besteak beste jendearen fakturak optimizatzen laguntzen edota euren etxeetako baldintzak hobetzeko gomendioak ematen zizkieten. Eta gaur egun naiz eta voluntarioak egoten jarraitu, lantalde hori profesionalizatu eginda hein handi batean, eta bi helburu nagusi bilatzen ditu batik bat. Alde batetik, energia komunitate zein erakunde publikoak pobrezia energetikoaren arloan ahalduntzea, eta bestetik norbanakoen egoera hobetzea. Horretarako ekintza zuzenak gauzatzen ditugu tokian tokiko beharrei erantzunez. Hauek izan daitezke, formakuntzak, tailerrak, dinamizazioak, eta bar. Eta horrez gain, bide laguntza eskaintzen diegu ere gaiari euren kabuz heldu nahi dioten erakundeei horretarako baliabideak eta laguntza emone. Eta azkenik aipatzearren, azken 3 urteetan Europako Powerpool proiektuarekin gaiaren inguruan bereganatugu ezagutza maila nahiko altua, eta baita energia komunitateekin elkarlanean abiatutako energia bulegoak aipatu nahiko genituzke. Hauek tokiko herritarrei energia arloan aholkularitza emateko balio baitute. Eta honen adibide izan daiteke Hernaniko energia komunitatearekin izandako esperientzia oso aberasgarria. Nabeidaren arabera, asko eta askotarikoak izan daitezke pobrezia energetikoaren arrazoiak. Hala ere, esan du pobrezia bera dela arrazoi nagusia. Funtzean, honen atzean dagona pobrezia bera da. Nahi ditugun abizen guztiak jarri ezazkiokegu, baina egia esan pobreziak bere dimentsio guztietan hasten jarraitzen du, eta berarekin klase arrakala. Gertatzen dena da, erakunde publikoetatik, pobrezia igual modu asistentzialista baten lantzen dela, beharrezkoak dien laguntzen bidez, baina agian ez dira nahikoak egoera horretatik ateratzeko edo gutxienez egoera hobetzeko. Gure ustez horretarako egiturazko tresnak beharrezkoak direlako. Eta, energiari dagokienez, egia da ezagutzan falta handia somatzen dela pobreziari ekideteko eskura dauden baliabideen inguruan. Eta bestalde, azpimarratu beharra dago ere, interes pribatuak jarraitzen dituen merkatu elektriko opaku baten menpe gaudela, pertsonen ongizateari inolako garrantzirik ematen ez diona, eta zeinetan kontsumitzaileok inolako kontrolik ez dugun kontsumitzen dugun energiarekiko. Funtzean argindarra bezalako oinarrizko baliabide batekin espekulatzen duen oligopolio baten menpe bizi garela, eta egungo krisi klimatikoaren erantzule handienetako batzuk barne hartzen dituena gainera. Erakunde publikoek gainera jarrera hauek zigortu beharrean diru laguntza mordoak ematen dizkiete ustezko trantsizio energetikorako proiektuak gauzatu ditzaten, baina noski beti ere hazkundearen logikari jarraituz. Hausnarketa moduan, esango genuke, diru publikoa interes pribatuetara bideratzean ez algara trantsizioa transakzio bihurtzen ari. Hori da gure buruari egin beharko diogun galdera. Merkatu logika horretatik kanpo daude energia komunitateak. Eta horregatik besteak beste lagungarriak izan daitezke pobrezia energetikoari erantzuteko. Hain justu ere Goiener bide laguni izan da horietako askoren eratzean. Gure rola aldakorra da energia komunitatearen beharren arabera, baina egia da oso presente egoten garela, oso implikatuta bidelagun moduan komunitatearen sorreran eta lehen urratzetan. Bertako partaideren alduntzea sustatuz, hori bai da gure ustez komunitate energetiko baten gakoa. Zidera batean, energia komunitatea sortzeko prozesuan bilerak dinamizatu eta formakuntza txikiak zein tailerrak eskaintzen ditugu ahalik eta herritar gehien erakartzeko energia komunitateara. Uste bai dugu hasierako fase horrek bere biziko garrantzia duela komunitatearentzako. Azken baten, komunitatea ze ideiatan oinarrituta eta zein helbururekin sortzen den zehazten baitu. Nolabait gerora gauzatuko dituen proiektuetarako oinarriak ezarriz. Izan ere, ez da gauza bera, energia iturriak bakarrik ordeztea helburu duen energia komunitatea, edo benetan trantsizio ekosozial justu eta inklusiboaren alde egiten duena. Lehenak, ziurezki instalazio fotovoltaikoetan jarriko du arreta guztia, eta bigarrenak ordea, horretaz aparte, tokiko herritar guztien mesedetarako bestelako ekimenak sustatuko ditu. Lehen aipatu dugun energia bulego bat irekitzea, adibidez, Hernanen egin zuten bezala. Ben komunitatea sortu denean eta helburuak ezarri dituztenean, Goienerretik ere bestelako laguntza teknikoa eskaintzen dugu, izan juridikoa, sozietarioa, zein ekonomiko-finantzarioa. Horiek finantzatzeko baliabide bila ari dira orain. Izan ere, kontatu du laguntza hori lortzeko zailtasun asko daudela. Eta beraz, Europako beste energia kooperatiba batzuekin mekanismoak sortu nahian dabiltza.
urte eta erdi daramagu EIZ deituriko proiektuan parte hartzen, Europar Batasunaren laguntzarekin. Proiektu honen helburua da energia komunitateen proiektuentzako finantzazioa errasteko tresnak sortzea. Dagoeneko Europa mailan existitzen diren adibide arrakastatsu apurrak oinarritzat hartuz. Hemen dagoen arazo azken baten da, erakunde finantzarioetarako arriskutsu edo ikusten dutela energia komunitateetan inbertitzea ez. Orduan, proiektu honen helburua da nolabait arrisku horiek minimizatzea eta bankuei ematea segurtasun hori horrelako proiektuetan inbertitzeko. Eta, bueno, lehen esan bezala, energia trantsiziorako proiektu hauek ez dute zertan argindar sorkuntzan oinarritu. Ardatz batzuk ere izan ditzakete, energia berria sortzea ez direnak ala nola, berekuntza sistema kolektiboak, efizientzia energetikoa, mugikortasun kolektibo jasangarri sistemak ezartzea edo energia kontsumo ohituren aldaketa. Hau da, eguzki panelen instalazioa zaratago joan daitezke, gurean existen den nolabiteko plakazentrismo hori gaindituz. Proiektuan dagoeneko haziak gara Euskal Herrian ditugun kreditu erakunde etikoen atea jotzen, eta hurrengo urratsak prozedura garatu eta goien errenrola ondo zehazte izango dira, eta espero dugu urte bukaerarako dagoeneko hainbat proiektu finantzatu izana tresna honen bitartez. Energia komunitateak ere importanteak baitira trantsizio energetikoari, energia burujabetzari eta justizia sozialari begira. Gakoa da trantsizio energetikoa zeinen mesedetan egiten den, ezta? Korporazio pribatuen interesak jarraitzen ditu edo tokian tokiko beharretara egokitzen da, ingurumena errespetatuz eta herritar guztia kontuan hartuz. Azken eredu hau arrakastatua izan dadin, herritarren inplikazioa ezinbestekoa da, baina baita ere erakunde publikoen eta ekonomia alternatibo eta solidarioaren sarearen babesa ere. Gure ustez, interes ekonomikoa dago mitartean, ez da justizia sozialik egongo. Kaixo Oli eta kaixo neskak. Kaixo. Kaixo. Norekin etorri zara, Oli? Asunek behatokiko lagunekin, Aintzira Oinederra eta Goiuri Alberdirekin. Landa inguruneko ahotsak ekarri ohi dituzue Kinka podcastera, eta gaurkoan kontsumo proiektuen inguruan arituko zarete, ezta? Bai, hori da, aurreko saioetan erosketa arduratsuari buruz aritu gara, elikagaiak erosteko orduan, egiten ditugun autuek zuzenean eragiten dietelako ingurugiroari, eraikin nahi dugun tokiko ekonomia eredu horri, eta azken finean gure lurraldeari. Orduan, kontsumo agroekologiko hori praktikan jartzeko, badaude Euskal Herrian alternatiba ugari, eta ganera areagotzen ari dira gutxinaka, batzuk egonkortzera heltzen dira, eta beste batzuk ordea, bidean geratzen dira, Orduan, kontsumo kooperatibek komunidade zabala daukate, baina egia da, ez dutela lortzen bazkide guztiek erosketak dendan bertan egitea. Eta badakizu ez zergatik gertatzen den hori? Erantzun zehatzik ez daukeu. Hala ere, gehienetan produktuen prezioari lotuta dago, Eta honetan interesgarria da aipatzea, Labore Oarzok egindako olako merkatu azterketa bat, ikusi zebelako supermerkatu handiekin konparatute, beraien produktu freskoa merkeagoa zela, Ados, eta pentsatzen dut kontsumo proiektuen bizigarritasuna bermatzeko jokabidea zarituko zaretela gaur orduan, Bai, hori da. Eta zein da hori lortzeko lehenengo aholkua, alegia kontsumo proiektuen bizigarritasuna bermatzeko lehenengo praktika edo? Lehen praktika kontsumo kooperatibako kide izatea, Litzateke, azkenean, janaria dendan bertan erostea da proiektu horiek sostengatzeko modurik eraginkorrena, jakinekoa da bebai, hasikeran zaila izango zaigula, egunerokoan erabiltzen ditugun elikagai guztiak kontsumo kooperatibatik bertatik lortzea, baina egia da bebai, gero eta aniztasun handiagoa dutela, halako dendek, eta gure etxerako oinarrizko hotzara, bertatik lortu dezakegula,
supermerkatu handietara joan barik. Orduan, era guztietako janaria topa daiteke, haragia, arraina, edariak, bakoitzaren higienerako produktuak, etxea garbitzeko produktuak, eta abar, ez? Dana aurkitu genitzake bertan. Gainera, denda horietan, irizpide ekologiko, jasangarri eta bidezkoak betetzen dituzten produktu berrien bila dabiltza une oro, ez? Eta beraz, interesa bai erakusten dabe, edozein behar edo erozein behar eskaerari erantzuteko. Lehen gomendioa beraz, kooperatibetan erostea gure egunerokoan erabiltzen ditugun elikagaiak eta produktuak, bigarren aholkua? Kontsumo kooperatiba hauek ez dira denda soiak, proiektu hauetan eskualdearen trantsizio ekologiko eta bidezko bat, sustatu asmo da. Ta hori modu askotan erakusten dute, parte hartzen duten herri, hiri edo eskualde mailako elikadura mailan adibidez, edo eragina izan nahi dute baita ere, eskola jangeletako elikadura osasungarriago batean, Lehen sektorearekin elkarlanean dabiltza, herriko merkataritza txikia ere babesteko eta indartzeko egitasmoetan ere parte hartzen dute, eta abar luze bat. Alegia bere osotasunean ulertu eta batez ere babestu behar dugula halako kooperatiben potentziala, ezta? Bai, hori da. Eta hirugarren gomendioan eskak? Hirugarren gomendioa litzateke kooperatibako bazkide gisa uste baino beharrezkoago dela urteko batzarrera joatea eta herritar edo famili bakoitzaren ekarpena eta proposamenak bertan helaraztea, Proiektu horietan azkenean herritarrak ez dira kontsumitzaile hutsak, Herri mailako dinamikak aldatzeko potentziala duten eragileak. Horregatik, kontsumo kooperatibak eskuartean dituzten baliabide guztiak garatzen dituzte herritarrak ere proiektuaren parte izateko, hori giltz garrantzitsu bada. Hilabetero helarazten diete buletinak, hitzaldiak eta ikastaroak antolatzen dituzte, urteko batzarrak berak, esaten dugu moduan, edota erosketak egiterakoan sortzen den parez pareko harreman horri ere garrantzia ematen diote. Hirugarren aholkua beraz, halako proiektuek eskaintzen dituzten espazioak elikatzea. Alegia, batzarretara joatea, proposamenak egitea, ez izatea kontsumitzaile hutsa, ezta? Hori da, eta laugarren gomendioa? Denda agroekologiko hauek, alegin bat egiten dute elikagaiak soltean eskaintzeko, edo granelean. Eta aukera ematen dute, ontziak ere, bueltan dendara eraman eta berrerabiltzeko. Kontsumo kooperatibak erraztasun guztia jartzen dituzte azken finien kidiek euren esku dauden praktika jasangarrienak egunerokoan ere aplikatzeko. Eta aukera horiek guztiak aprobetxatu beharko genintuzke. Praktika jasangarriak izateko bide guztiak aprobetxatzea alegia, soltean erostea, telazko poltsetan gordetzea erosketa, eta azkenan erakunde publikoentzat. Hori da. Kontsumo kooperatibek ere instituzio publikoei helarazten dideten mezuetako batekin amaitu nahiko genduke, dala, eskualdetako udalek aliatuak izan behar dutela, eskualde jasangarri baterako ekonomia sozial eta eraldatzailean oinarritutako proiektua garatzerako orduan, hori izango litzateke. Eskatzen zaie, harreman publiko komunitarioak lantzea eta prozesuetan konprometitzea benetan, Konpromiso hori modu askotan gauzatu daiteke, ganera, udalek halako kooperatibekin hitzarmenak sinatuz, edo eskualdeko elikadura mailak ezarriz eta hauek babestuz, kontsumo kooperatiben bitartez ere hornitu udalek egiten dituzten elikagaien erosketa publikoak, azpiegitura publikoarekin ere lagunduz, eta orduen horra apustu politiko, instituzional eta estrategiko bat egon behar da, elikadura sistema agroekologiko baten garapena eskualdez eskualde emoteko. Labur bilduz, harreman publiko komunitarioak landuz eta prozesu horretan konprometituz. Horrekin bosgarrena, bostak errepasatuko ditugu? Ados, bat, eguneroko funtsezko janari eta produktuak kooperatibetan erostea, 2, kooperatiben potentzialan bere osotasunean ulertzea eta babestea, 3, halako proiektuek jartzen dituzten espazioetan parte hartzea aktiboa izatea, 4, praktika jasangarriak egiteko bide guztiak aprobetxatzea, eta azkena, harreman publiko komunitarioak lantzea eta prozesuetan konprometitzea. Bostak ondo jasotan eskak? Primeran. Ondo jasota. Mila esker, urrengoan gehiago eta bitartean, alik eta ondoen bizi.
Kaixo berri, Zoli. Kaixo Nagore, zer berri on dakarzu gaurkoan? Gaurkoan, tarte honetan bertan aipatu genuen gai baten segida dakarkit. Bai, eta zer gairena? Natura leheneratzeko legearena. Gogoan dut bai, eta zer berri? Europarlamentuak onartu egin du, Europar Kontseiluarekin adostu zuen testua, eta orain soilik falta da azken horrek akordioari formalki bide ematea, eta hori eginda, batasunak konpromisoa hartuko du, lur eta itsas eremuen 20% leheneratzeko 2030 baino lehen. Zer ondo, legeak aurrerantz egin du orduan? Bai, eta ekintzaileek ere mugarritzat jo dute, naiz eta era berean, araudiaren zenbait muga kritikatu egin dituzten. Pentsatzen dut bai, eta zein dira helburu nagusiak? 6 dira, helburu nagusiak, hauek, hain zuzen, lur eta itsas eremuen 20% leheneratzea 2030erako, ekosistema kaltetuen 60% 2040erako, eta horien 80% 2040erako. Bigarrena? Populazioaren gainbera etetea 2030erako eta polinizatzaile kopurua monitorizatzeko neurriak hartzea. Hazkunde joera lortzea basoan utzitako egurrilaren kopuruan, adintarte desberdinetako basoen edaduran, horien arteko loturetan eta karbono organiko erreserbetan, berdegune kopurua ez murriztea 2030erako eta horien edatzerako helburuak finkatzea 2040 eta 2050erako, landa eremuko tximeleten eta txorien kopurua handitzea eta baita bioaniztasuna handitzeko elementuena ere. Zein adibidez? Loresailak, zuaiskak eta frutarbolak adibidez. Eta azkenan, 6 urribilguaren oztopo artifiziala kentzea, 2030ean oztoporik gabeko ibait arteak gutxienez 25.000 kilometro izan daitezen. Helburu sorta ederra, Nagore, orain beti esaten duguna, betetzea tokatzen da. Iritsi gara, amaierara. Bai, eta gauza interesgarria askori buruz aritu gara gaurkoan ere. Energia efizientzia hitz egin dugu hiztegian, erreportajean pobrezia energetikoa izan dugu hizpide eta aholkuen atalean kontsumo proiektuen inguruan mintzatu dira Asunek behatokiko kideak. Bai, eta saioa ixteko kantu bat ekarri dugu. Baina lehenengo hartxo bat, ez da, Nagore? Bai, arrazoi duzu, urrengo 15 aldian ez da kinkaren saiorik egongo, aste santuak direla eta. Hori da, apirilaren 2 ez da saiorik egongo eta urrena beraz apirilaren 16 izango da. Hori esan da, Nagore, zer kanturekin agurtuko gaituzu gaurkoan? Etxekalte taldearen estalinituen kantuarekin. Ederra. Hilabete barru elkartuko gara berriz hemen berriaren klima eta natura krisiari buruzko Kinka podcastean. Kinka, haizeak adina jakiteko. Eta gogoratu, 15 hitzordu egin ahal izateko berria lagunak beharrezkoak ditugula. Beraz, gustuna entzuten bagaituzue, arpidetu buletinera eta egin berria laguna. Eskerrik asko Oli eta eskerrik asko uinez bestaldean zaudeten guztioi ere. Eskerrik asko zuri, Nagore. Oporron. Zela inbeste, oituko nintzela irudinen, bilanen bien, metaforaren zatiak lotzen. Baina berdin zaio, zegien bazten, ekinen ezkero, arren. Izan gara negarrik
galdu